Nortasunaren zatirik handiena da hizkuntza. Berrogeita hamargarren hamarkadan Euskadi frankismopean zegoen. Gaztelaniaz gain ezin zen beste hizkuntzarik erabili, eta horrek eragin zuen euskaldun askok haien hizkuntza alde batera uztea. Gasteizen, gainera, immigrazio kopuru handia jasan zuen Gaztela eta Leonetik. Gizartea gehiago errolduntzea eragin zuen. Horrek, Gasteizen euskara bultzatzeko beharra sortu zuen, desagertzeko zorian zegoelako. Baina hauek egiteko, hainbat pertsonek eta elkartek esfortzu handia egin zuten euskara berpizteko. Euskalduntze prozesu luze hau hezkuntzan oinarritu zuten. Honen bitartez, oinarri sendoak sortu nahi zituztelako, hurrengo belaunaldiek euskaraz bizitzeko erraztasuna izateko. Ni Gasteizen jaio nintzen eta nire gurasoak ama bizkaitarra eta aita gipuzkoarra zen. Eta beraiek euskaraz hitz egiten zuen, nik ere hitz egiten nuen euskara, baina eskolan hasi nintzenean, ikastetxean, monjetako ikastetxe haretan, baina nire sozial munduan nolabait esateko gaztelara zan dena. Orduan ni euskararekin kalean ezin nuen elkarbizitzarik izan, jo nuen gaztelerara, erderara. Eta etxean ere joan nintzen erderaz hitz egiten da hitz egiten. Nire hizkuntza hasi zen erderara eta nolabait galdu nuen ia euskara. Ez ulermena, baina praktikara hitz egiteko ezin nuen ja. Nire gurasoak Burgoskoa ziran, ama Mirandakoa eta aita Burgosko herriska txiki batekoa. Eta ni txikia nintzanean erdaldun hutsa eta gainera denbora hartan Euskal Herriko arazoa eta olako zea, niretzat nik neukan bat ere ideiarik, ezta? Ni etxean ondo sentitzen nintzen, euskaraz eta bar, edo amaren herrira joaten nintzenean, edo aitaren herrira txikitan nintzenean, baina, klaro, kalera irten nintzenean, auzokideekin, eskolan, euskalduna izatea, gutxiago izatea, nik uste nuen gutxiago izatea zela, orduan horregatik jo nuen gaztelerara. Gaztelerara, iruditzen zitzaidan, gazteleraz, ez dakit, importanteago izatea zela. Eta orduan, horregatik nik uste dute nire barnean uko egin nuela euskalduna izateari. Gogoratzen naiz lehenengo mailan, 11 urte nituela, ez dakit gelan egongo ginen 40 edo 40 pasauta, irakasle batek galdetu zuen. Zeintzuk dakite euskaraz? Bakarkan batek altzatu zuen eskua. Nik pixka negien, garaiaretan, ez nintzen ausartu, iruditu zitzaidarako, hori esatea zala, ez dakit, baserritarren asunto bat edo horrela. Hor bizi izan nintzen. Adibidez, ni bizi nintzen auzoan, emakumeen artean bate auzokideren batek euskaraz zekien norbaitekin nire amak euskara egiten bazuen, berehala ingurukoak esaten zuten, oie, que podéis estar hablando mal de nosotros, hablar en cristiano, hori izan hitz bat, orduan niretzat hori oso gogorra egiten zitzaidan. Eta batxiller ikasi nuenian, Los Corazonistas ikastetxean, Ibarrangeloako lagun batekin
hasi nintzen batxilergo 6. Hasi nintzen berarekin mai berean, ez da? Eta, bueno, pues, hitz egiten, eta ni deskubritu nuen, pues, hemen arazoa zegoela, eta euskaldun asko gartzelan eta tal, eta, bueno, niretzat denbora hartan, 15 urtekin, pues, Franco, pues, bueno, nagusia zan, eta, pues, dana ondo, oza, karo. Eta hori, jakinarazi zidan, pues, hemen arazo kristona zegoela, eta abar, eta, bueno, pues, hitz egin patioan ere, berarekin nizketan, eta beste lagun batekin, biblioteka publikora junginen, han espasa kalpe ez dakit zenbat, ale, eta dana zetorren, eta Euskadi eta tal, gerra zibila esaten da, nire ustez estatu kolpea zan, baina, bueno, eta lagun horrek zioena egia dela konturatu ginen, eta, bueno, pues, coño, ya, aldatu, bueno, claro, kurso bateko prozesua, ez da, aldatu nintzen, osea, dio, aibala, letxe, osea, bizi izan naiz engainauta, pues, 15 urte. Batxilergoa bukatu nuenean, nire asmoa zen, orduan komerzio ikasketak deitzen ziren, administrazioa, gaur egun administrazioa izango litzateke. Da, gure familiako lagun batek oso euskaltzalea eta abertzalea zana, konbidatu ninduen, edo animatu ninduen, edo bultzatu ninduen, edo 3 gauzak, magisteritza ikastera. Eta aldi berean euskera berreskuratzera. Esaten zidan, momentu horretan ikastolak irekitzen ari zirela, bueno, urte batzuk pizka lentsuago, hitz egiten ari naiz, 76an, hortekan, 77an, da berak esan zidan, bueno, animatu zaite, magisteritza egin, euskera joan zaite euskera klasetara, eta behar handia izango dugu eta. Ni, bueno, aukeratu nuen magisteritza egitera eta berriz euskera ikastera. Euskeraz ikastea erabaki nuen. Momentu hartan, hemen nik ezagutu dudana, euskara berez etzegoen debekatuta, arazorik, kriston paper pilo egin behar, baina, eta orain legebiltzarra eraikian, hori zen Instituto de Enseñanza Media, Instituto de Batxiller, Batxillergo Instituto Publikoa. Eta hor bat zegoen euskerazko klase bat, ez institutukoa, baina arratsaldeetan nahi zuenak euskeraz ikasteko, eta apuntatu nintzen, eta hortik azkenean euskara ikasi nuen. Euskarazko hezkuntza sortzean aurrera pausoak eman zituen lehenengoak Olabide ikastola izan zen, 1973an. Hainbat gurasoren diru laguntzari esker ireki zuten, baina hasiera ez zen bat ere erraza izan. Alde batetik irakasle euskaldun gehiegirik ez zegoelako, eta bestetik emandako baliabideak murriztuak zirelako. Da horrela, magisteritza bukatu baino lehenago, etorri zitzaidan Olabide ikastolako guraso bat, aita bat, hain zuzen, esanez, behar zutela Olabide ikastolan maistrak euskaldunak, eta urrengo irailan, urrengo ikasturtea hasieran, 79an, hasteko han lanean. Bueno, pausua eman nuen, magisteritza bukatu nuen, eta neukan euskera maila arekin niretzat
eskasa zela, iruditzen zitzaidan eskasa zela, hasi nintzen Olabide ikastetxean. Hiru edo bi edo hiru urte ikasita, euskara ondo jakin gabe, seguro, pues ja, bakoitzak pues, lagunekin, adiskideekin ital, pues, nahi zutenak, noski, euskeraz irakastea. Ta, horrela, banaka, osea, nor bere kuadrilarekin, ezta? Eta, bueno, gero utzi behar nuen klasea, pues, gartzelara eraman nindutelako. Alde batetik euskara, baina bestaldetik pues, mugimenduan ere sartu nintzen, pues, eske, konbertsua nintzen, osea, ni txikia nintzen nian, pues, normala, Franco. Y bueno, pues, ja, gartzelan egon nintzen, han klaseak ere zeuden noski, eta etortzean, 3 urte eta erdi egon nintzen, eta 1971an atera nintzen, eta Gazteitza itzuli noski, eta bueno, hor bazegoen ja talde, osea, mordo polit bat. Niretzat izan da nire bizitzan poz handia eta ez naiz oso gustora egon naiz, irakaskuntzan euskara munduan egotea sartuta. Aukera izan nuen, gaztelerako ikastetxe batean lanean hasteko, baina ez gaztelera zalako, ez nuen pausu hori eman. Teknologia ez nietan sartu nintzen, eta normala den bezala, pues, harrapatu nintuten, eta nire kasuan euskaraz ikasi nuen, tal, gero nire moduan ematen, eta bar, eta azkenian, pues, bueno, pues, gauzak ikusita, pues, konpromesu bat hartu nuen, oso gutxi iraun genuen, baina, bueno. Ausarta izan nintzen, hasieran hango zuzendaria zen gelan sartu nintzen bera laguntzen, eta han benetan ikasi nuela asko. Arek hizkuntza oso ondo erabiltzen zuen, eta aberatsa gainera, oso hizkuntza aberatsa, euskara oso aberatsa, eta aldi berean nik bildurrak kendu nuen hitz egiteko euskeraz, ikasleen aurrean ni berai baino hobeto nekien eta. Da horrela, gero utxune bate egin zen, 4 urteko gela batean, eta han hasi nintzen, nik klaseak ematen, 25 ikasle nituen, eta han bai garatu, inungo bildurrik gabe garatu nuen hizkuntza. Benetan, Olabideri zerbait zor baldin badiot izan da, nire hizkuntza euskararen garapena. Han bai garatu nuela euskara. Gazteiza Agustinoak, Gipuzkoako praile gaiak, ez ziren praileak, baina, bueno, praile egiteko, etorri ziren prailetza ustera. Eta, baina talde handia, ez dakit zenbat ziren, eta haiek hasi izan ziren klaseak ematen eta ni ere sartu nintzen klaseak emateko, eta, bueno, azkenian, baina Franco hilda, bueno, pues klaseak eman genuen, azkenian 32 irakasle ginen. Inspekzioa sarritan etortzen zen, eta horatzen naiz. Inspekzioa zetorrenean, zuzendariak bialtzen zuen mezua klasetara, umeren baten bitartez, bisita daukagu edo horrelako mezu batekin. Eta orduan pare bat edo 3 irakasleek umeak hartu, talde egiten zuten. Garaiaretan Judizmendi Parkera,
goiza pasatzera, karo, inspektoreak hitz egiten klasetan sartzen zen, galdetzen zuen zein zinen, eta beste mezu hori esaten zanean bisita dagoela, eta hori kajoietan genuen Frankoren argazkia, eta orduan derrigorrezkoa zen, hori be ateratzen genuen. Ofizialki ikaslei eskola jarraipena emateko eta horrela, Olabideri bi ikastetxe lagundu ziela. Bat izan zen San Ignacio eskolak, are kartillak, aretan ebaluazioa edo notak edo hori denak ofizialki, beraien ikaslea balira bezala mutilak han iskribituta zeuden eta hango zuzendariak izenpetzen zituen bere ikasleak balira bezala. Eta gero neskena hor Samaniego eskolan orduan zen irakasle zuzendariak gauza bera egiten zuen. Hori lehenengo urtetan, gero ja onartu zenean eskola ofizial bat bezala, autonomiarekin jokatu zen, klaro. Eta gero, ja, Franco, ez dakit, hori 1980 edo, Euskaltzaindiak AEK sortu zuen, eta gure taldea ja AEK-an sartzea erabaki zuen, eta sartu ginean, eta ezberdina zen, lio batzuk izan ziren, eta abar. Eta ni lanean geratu nintzen, nire bankuan egin nuen lana, eta irakaskuntza, edo euskarazko irakaskuntza utzi nuen. Momentu haietan, arazo handirik ez genuen poliziarekin, batzutan agertu ziren, Jesus Obre, klaseak nun eman genituen, kolegio batzuetan, elizetan ez, baina etxe parrokialetan edo, eta Jesus Obrero klase batean ere, eta bitan edo agertu zen polizia, paperak, oztopoak ematen, paperik gabe, noski. Eta, kanpora joan behar genuen, eta hurrengo astean bueltatu eta jarraitu eta arazoari gabe. Egia da, nik izan nituela maisu on batzuk, Olabiden irakasten ari nintzala, klasea bukatu ondoren izan genituen apaiz batzuk, bate izan zen Eusebiosa, klaseak ematen zigula, euskeraz, gero izan nuen Isidro Bastarrika uste zala, Benediktinoa, Estibalizetik etortzen zala, baita ere euskera erakustera. Gero titulazioak ere, euskerako titulazioak D eredua atera nuen, azpeitzin edo ara joaten ginen azterketa egitera. Eta gero aurkeztu nintzen bebai hizkuntza eskolan hango titulua ateratzera, eta hor klaseak prestakuntza batzuk urtean zehar ere eman zigun, beste apaiz batek. Zarate, uste dute Bizkaitik, ez dakit deriotik edo deustotik, ez dakit nindizet horren, da arek ere, nolabait, nire ere munduan, euskara bultzatu, erakutsi edo lagunduzi dela euskaran, 3 apaiz izan ziren. Orduan, momentu hartan, bazeuden apaiz eta moja eta jende asko, eta irakasle eta abar, euskaltzaleak, edo errespetatzaileak. Hemen euskera irakastea momentu horretan, nik uste dut izan zala benetan
gauza oso ona, oso importantea, benetan hor sortu zen Olabideren inguruan, olako giro bat euskalduna nolabait batzen gintuen, lehen urte haietan ez zegoen inon, gero Umandi ikastola sortu zen. 1973an, Arabako Foru Aldundiak aurrera pauso handia eman zuen Arabako ikastolen sorkuntzan, Servicio de Vascuence sortu zutenean. Hauek, Gasteizen urteetan zehar ikastolak sortu zituzten, eta euskara ikastea derrigorrezkoa bihurtu zen eskola guztietan, ez bakarrik ikastoletan. Hala ere, ikastola gehiago sortu zituzten Tokieder, Armentia, Abendaño eta Barrutia adibidez. Haurrak euskalduntzeko nahian. Ez dauka zer ikusirik ordukoarekin. Bakarrikan audiovisual mundua entzun ikuskizunak ikusita, horre telebistak asko egin du. Diskografia mundua, euskaldun taldeak eta abeslariak eta hemen bertan grabatzea eta asko egin du. Hezkuntzak izugarri, ikastetxe guztietan euskara erakusten da. Kultura eta euskara zabaldu da asko. Ez dauka zer ikusirik ordukoarekin. Ezin dute, esaten danean, ez da asko egiten eta ez dakiz edo, zuek ez eratelako bizi izan 50. hamarkadan. Eta aurrekoak esango dute aurrekoa, noski. Ondo, Gasteiz, beste Gasteiz da. Kalean edo zein euskarazko hitzaldi nahiko jende gazteak, batzuek Gipuzkoa eta Bizkaia etorri direnak, ikastera, baina gasteiztarrak edo arabarrak ere. Orduan, aurrera doa. Aurrerago joan ezkero, ni hemen nago, baina ondo dago, bai. Pozik nago, erabaki hori, ausarta izatea erabaki hori hartzeko. Pozik eta nola esaten da, harro, karo, ni txikitan enekien, banekien, behar bada, banekien hizkuntza zegoelako, norbaitek euskeraz esan omen zuen, ez dakit, ez naiz gogoratzen. Baina gero konturatu nintzanean, zertan ari naiz ni hemengo kulturari gabe, alua, tontua. Bai, ni pozik, euskeraz, ez oso nire emazteak ez du euskeraz egiten, ulertu, baina orduan erderaz egiten dugu, ezta? Orduan, nire euskera behar bada geratu da, ez daukat eguneroko arintasuna eta burua, erderaz, euskeraz pentsatzen dut, euskeraz egin nahi dudanean. Baina, nola ikusi hau herria dela, ni hemengoa naizela, eta ez hartu bere herriaren kultura, herriaren hizkuntza, eta herriaren hizkuntza eta kultura daukadanean, harro, pozik, hemen gaude. Euskal kultura momentu honetan arriskuan galtzeko nik uste dut ezetz. Politikoki ere nik uste dut nahiko konsolidatuta edo badagola. Ezin gara relaxatu, hori egia da. Eskolak adibidez jarraitu behar dute eskolek gogorri ekiten horretan, eta, aktibitateak euskeraz izatea eta jarraitu behar dute edo gehiago. Egia da, Araba ez dela hain erreza horretarako, baina ekin eta ekin erlajatzen bagara, beti izan da arraina handia jaten duela txikia, eta gu txikiak izaten jarraitzen dugu batez ere Araban. Claro, nortasunaren zatirik handiena da hizkuntza. Hizkuntza da, hori, ahoa zabaldu
eta ze moduz? Dio, home, euskaldun bat. Anaietxen da ezkuntu Ukatu nizoan joaintera Ene opilaren egitera Pariserat baniazu Oi ama eskualerri goxua Zutan ikurru triste banua Adios gaixo etxen